grabatzen ari garen unean gaueko 11 diren honetan, F Ligako 6. jardunaldian Atletikek eta Realak Lezaman jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena zuri-gorrientzat izan da, 2-1 emaitzarekin. Nerea Izagirrek aurreratu Reala 51. minutuan, Azkonak egin du berdinketaren gola 55. eta Amezagak egin du zuri-gorrien garaipenaren gola. Ikusi da, bi taldeek hasieratik elkarri errespetu handia izan diotela, alde batetik Atletik porrot mingarri bat jasotzetik zetorren, Villarrealen aurka 3 galdu ostean, aldiz Realak irabazi egin zion Eibarri, Zubietan 3-1, eta bi dinamika nahiko ezberdinetan, baina puntuei dagokienez nahiko berdintxu iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. Norgehiagoka hasiera esan dugun bezala, biek ala biek errespetu handia izan diote elkarri, ez dute presio altua egin du Atletikek batetik, eta horri aurre egitea kosta egin zaio Realari. Ez ikusten dugu gainera urten presio altua egiten duten taldeen aurka kostatzen ari zaiola. Realari Natalia Arroyoren taldeak oso filosofia zehaztua daukalako baloia atzetik ateratzeko eta abar, eta hor mina egin dio Atletikek. Hala ere, Realak egin du lehen gola, izan ere 51. minutuan, Nerea Izagirre jokaldi on baten ostean lehen gola sartu du, eta Reala aurretik ipini du. Behar bada ez zuen, Reala etzen gehien merezi zuena lehen gol hori sartzea, baina Nerea Izagirrek hor ongi egin du jokaldia, eta maisuki egin du Mariasun Quiñonesen aurrean. Banakoa ordea 4 minuturen ostean iritsi da, iaia atsedenaldiaren ondarrean, eta Azkonak egin du gola. Zerrok sekulako baloia sartu dio, eta Realeko atzealdea pixka bat aurreratua zegoen, hori oso ongi ikusi du Zerrok, eta Azkonak buruz maisuki gainditu du Elete. Bigarren zatia antzekoa izan da, behar bada Atletik nagusiago ikusi dugu. Reala nahiko deseroso, aurrean ideiari gabe, atzealdean ere Atletiken menturan, eta hor iritsi da azkenerako 84. minutuan Azkonak erdiraketa bat egin, eta Amezagak area txikian garaipenaren gola egin du Atletikentzat, eta ondorioz garaipena Bilbon geratu da. Eta honen bestez, norgehiagoka honen ostean, Atletik 8. postuan geratuko da, 9 punturekin, Reala berriz 10. 7 punturekin. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan aipatu beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.